Orain, nahiko nuke Lander eta biok gailo zu ere, gure eskile eta gure estrenatu dira etortzen mesedez. Vale, oso ondo. Lander, torri zu ere. Hemen dago. Mira, gomarrea horrea. Venga. Hemen txegarriko gara. Hemen txen. Bai. Eta, gailo, Landerrek esan du berak kirola sofin eta horrelakoak egite dituela. Zuk musika instrumenturik eta jotzen badakizu? Ez, baino, nire familie guztiak bai. Nik ez, baino, beraiek bai. Beraz, beti bilizarete musikaren inguruan. Oso no, ezagutzen duzu, ea ondo esaten dudan, Inkurset taldea? Noizian behinka entzun dut. Ba, Inkurset taldean jotzen zuen, ezta? Lander Martínez. Eta guk ditugu... Eta ze jotzen zuen, bateria gitarra? Gitarra. Bai, eta gu dauzkagu irudi batzuk. Bai, Ikusi ditzakegu? Bai. Goazen irudiak ikustera A ver, bota. Kamiseta txuria jantzita gitarrarekin jota fuego ari dena, da Lander Martínez. Eta olako kanta linda politikan ibiltzen zera. Ez que Lander, que Horrelako fuerte! bizitza, egin zazu behar duzuna. Horregatik, guk orain gitarrarik ez daukagu. Ba, gitarrarik ez dugu behar. Ai, nekegu air gitar! Egin dezakegu air gitar. Bakizula den? Lehiaketa bat, alegia Hola, gailo, gitarra gitarra bat jotzen izango dizula, bagenu bezala, imaginatu, eta hori da. Gitarra joko bagenu bezala. Hasiko zara zu gailo? Bai. Venga, pauso bat aurrera. Hemen bat aurrea, hor. Tirapu play eta air gitar. Gailo, gailo zuna. Hola, Gaio! Hola! Jule, erraitura txanda! Ni ezkerra nahi. Ona, sentitu barruan! Ondo! Osalta, Jule! Hemen eurra! Jule, eskerrik asko! Lander, zure txanda! Bizion! Nago, barrutik bizi! Eta hamsterren koma bukatzeko zurine! Jaun Andreok eta daukagun heavy metal guztiarekin, bagoaz, txalo bero bat bi kraka guentzat. Gaio, bagozekoak, Eskerrik asko, Gaio! Eta gaurko gure kasako protagonista Lander Martínez. Segi horrela. Eta ea demora pixka batekin berriz ere gitarreo kontu berrezuratzen ditugun. Lander Martínez gaur gure kasan. Eta zuei ere mila esker gaur bezalako jarraitzeagatik. Segiko dugu, izan ondo baino.